ezagutzera ematen du liburu honek, baina hori baino gehiago dela esango nukenik. Liburu hau ezer ez dagoenean altxor bat bihurtzen da. Eta Usurbilen ez zegoen ezer katalogatuta, ez zegoen ezer euskarririk biltzen zuenik ze historia ematen Usurbilen ere honetan. Horregatik esaten dut altxor badela. Herri honen historiaren zati bat berreskuratzen da, eta hori garrantzitsua da, zein herriarentzat ondarea da, ondarearen babesa emateko ekitaldi badau. Eta nik esan nuke hori baino gehiago dela, eta liburu honen atzean, pixka bat ikusten dezutenean konturatuko zaren, izugarrizko esfortzua dagoela, eta nabaritzen dela ilusioa eta maitasuna ere. Maitasuna jarri zaio liburu honi begibistakoa da. Eta maitasun horrek uste eramaten duela herria egiteko modu asko daudela esatera, eta zeminean dantza egitea, maitatzea, dantza sentitzea ere herria maitatzeko modu bada. Nundi gatozen, garrantzizkoa da, nora nahi dugu jakiteko, eta horretarako bideak ere irekitzen dizkigu liburu honek. Udalaren izenean, eskerrak eman nahi dizkigu, gauzatu dutenek, lagundu egin udalak egitasmo honetan, eta momentu hartan etorri zirenean laguntza eskatzera zalantzari gabe baiezkoa eman genien, babesa eman genien, ze uste genuen merezi zuela, horrelako esposa txiki bat egitea edo handia, baina, gustora eman genuen, eskatzen zitzaigun laguntza hori, baina behin laguntza eman ondoren bueltan etortzen zaizunean, hau etorri den bezala, koiztua, esango nukenik edo ez dakit 10 aldiz gehiago jasotzen dugula emandakoa baino, orduan eta gustua gau sentitzen dira. Herria ez honengatik bakarrik, ez liburu honengatik bakarrik, ze azken urte hauetan, azken aldi honetan, dantza Usurbilen indar berritua agertzen da. Horren atzean saiakera eta esfortzu handia dago. Eta biztan da, hemen Usurbil dantzan izenburua aukeratu duzute oso ondo gainera, hori bakarrik ez, azken urte honetan, azken denboraldi honetan, Usurbil herriaren dantzan jartzen nahi zeate, eta ni ez dugu zuzena naiz gainera horretaz. Orduan, udalaren aldetik eskerrak eman, eta herria maitatzeko ere modua badela ere, herriko kaleetan alaitasuna piztutzea eta dantzaren bidez, musikaren bidez ere hori egiten badakizutela, eta ikusten den bezala arrazoi asko daude, eta eskerrak emateko, eta bestalde batetik ere, esan nahi dut, liburua egiteko eran ere maitasuna nabari dela, diseinua oso ona dela, eta atsegina egiten den produktua dela. Motibo asko daude eskerrak emateko eta zoriontzeko guzti benetan oso dionak, eta jarraitu herria horrela dantzan jartzen, eskertzekoa da eta benetan.